egiteko desio zaudetela. Ni Judit naiz. Ni Iria. Ni Lucio. Gaztelanuaz. Momea, kaluze. Agudeta ondo osoak izan nahian. Gauza oso zaila dela gauza bat aldi berean egiteta gainera ondo egitea. Hori bakarrik osoak egiten dute. Adibidez, gelatik ateratzeko 5 minutu falta dira, eta hori oso bat daukazu bukatzeko. Baina ez egiteko etxeko lanik azkar egiten dezu, baina gaizki ateratzen zaizu. Nahiko ematen diozula pertsona bati eta berak gehiago hartzen dizula. Adibidea. Ikaslea galdetzen du irakasleari azterketa garaian. Poligrafo eskatu behar diote niri, bai multidual, baina ez dua bakarrik poligrafo eskatzera. Ez duen galdera bat nola den ere esateko ere juten da esatea. 2 zentimoko pupua eta 10 zentimoko trapua. Esan nahi. Zauri txiki bat egiten dezula eta benda izugarri bat ipintzen dizutela. Adibidez, eneko zauri txiki bat egin da bihatzen, eta horrengo gunean benda izugarri bat eraman